Kaixo, gorputz proiektua amaitu dugu. Digestioa, arnaz aparatua egin dugu. Digestioan, este gorriak, urdaiak, esteak eta uzkiak parte hartzen dute. Digestioa hauan hartzen da. Gero janaria ehotzekin birrintzen da. Este gorritik behera doa. Janaria este gorritik doa, este gorritik urdailera. Urdaila janaria azapaldu eta aia sortzen da. Azkenea janaria esteetara heltzen du. Janaria fin-fin egoten da. Baliagarria dena dolera doa. Eta ez dena baliagarria uzkitu kanpora. Eta nola babesten dugu digestio aparatua? Janastiro eta janaria txiki. Egunera bostot ordu egiten. Barazkiak eta fruta jaten. Eskuak eta bila garbitzen. Hemen daukago hainbat aparato eta hauek dira atalak, faringea, trakea eta birikak. Gure gorputza oksigenoa hartzen du airetik eta horri deitzen diegu arnaz gora. Gure gorputza karbono dioksidoa kanporatzen du eta hori deitzen zaio arnaz behera. Arnaz aparatua ikusteko nola funtzionatzen duen esperimentu hau egin du. Coca-Cola botella bat, bi pajite eta bi globo erabili ditugu. Horrela funtzionatzen da arnaz aparatua. Nola babesten dugu arnaz aparatua? Kirola egiten, fruta eta barazkia jaten, eta kea saihestu. Horrela amaitu dugu gorputzaren proiektua.